Pentsatuet hiru emakumez osatutako musika talde bat eratzea. Women Power Trio. Aitortu bidot, hasieratik arrate kamari gasatzetik okitxie, ez da estela bat ere gustaten zan. Ainoa, ikusi duzura ma Facebookeko laguna duzula. Ba, benetan nire laguna dalako. Masturbazioa. Autodeterminazioa. Da. Masturbazioa, autodeterminazioa, da. Aire gutxi jasuna zuloakena eta hola, irutu zai zerbaiten atarian egon gaitezkela, ez? It'll be fine, malinconia. On the ground, je ne lève pas. Tristurarekin askiba, garaionak helduko dira daztu nahi du dena. Amets bat hildu dela. Oso gertutik bizi izan dugu beti kurrutza, ez? Eta arduan, bai induten lana brutala izan da. Bai musikoentzako, bai auzoarentzako, rekalderentzako, bai bilbontzako, eta bai Euskal Herri mailan eta mundu mailan. Televisión manipulación! Adiez eta benen genuen elkarrizketa, izan duze nahiko lotzagarria. Ze, zei zea, Lander? Ba, arrazia egiten, Taniakin. Taniakin, ja ikusten dut. Bai. Hemen jartzen Tania bakarrik. Nire zuloa izan ditzake. Y después sí que vamos a ir. Vale, eso es perfecto. Vaya, hasta, gálmate camarilla.